Iepa! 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 Hai, beno lotz, ezaidazu zer ekarri duzu amuletoak egiteko. Zeko ze. Maskorrak? Bai, pasaden astean ondartzan hartu nituenak dira. Telebistako zera horrek esan du amuletoak natura elementuak izan behar dutela. Eta pertsonalizatuak izan behar dutenez, hemen pertsonalizatuko ditugu, ez da? Hori da, ze ondo lertzen dugun elkarpotx. Eta nola egingo dugu? Ba, gure modura, improvisatzen. Badakizu zer, primeran iruditzen zait. Az gaitezen. Hots, ba, lehenengo pinturak beharko pintatzeko. Hemen daude, oi ba, ze politak hauek, begira. Ai, zuretzeko hau eta niretzako hau. Amuletoa pertsonalizatzen hasteko, gehien gustuko duzun pintura potea hartu eta maskorra margotzen hasiko gara. Pintzel finarekin egin daiteke txukun margotzeko. Baina tira, batzuk nahiago izaten dute potoloarekin egitea. Iepa! Lotz eta amaitu dugu, arruntegi etzaizkigu geratu. Bai, zela baita tondu beharko ditugu. Utzi pentsatzen dut. Lotz begitxoak jarriko dizkiego. Bai, ea zer botuz gelditzen den. Amuletoa pertsonalizatzen jarraitzeko, hau atontzea da urrengo pausoa. Gometxekin egin daitezke, brillantina dunkolarekin, baina guk begitxoak jarriko dizkiogu. Begira! 3 begi dituzu orain, potx! Begira, eta horrela tartalo. Azkenik, eta amuletoa guztiz apaintzeko, utzi libre irudimena. Eta imaginatu, zein animali izan daitekeen atondutako maskorra. Oi, maskortxo! Prest zaude bidaiatzeko. Aio! Horia ez dakit zer izan daiteken, baina berdea dortokatxo bat izan daiteke. Edozein material erabili daiteke horretarako. Jolastu fantasiarekin! Juhu! Ai, ama dortokatxoa! Listo! Zoragarri galitu dira, potx. Harritzekoa da, baina bai. Bueno, bat ikaskuni emango diogu eta besteak da. Hotz, zuk uste duzu honek funtzionatu egingo duela? Noski, natura elementuak dira eta pertsonalizatuta daude. Oso pertsonalizatuta gainera. Ados. Aizu, telebistako pitoniza horrek hori esan du, eta ez du beste jarraibiderik eman, ez da? Ez dut uste. Hara, guazen ate magikoa. Guazen lotz! Iepa! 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 Tira itaz.